Gaurkoan pantailaren beste aldean, Miriam Luki, Galtzagorri elkarteko kidea zaitugu, ezta? Bai, Arratsaldeon, Miriam. arratsaldeon. Eta, gaurkoan tailer berezi bat aurkeztera etorri zara, ezta? Bai, hori da, Tailer baten bikoteka. inguruan berri ematera, bikoteka diturikoa. Eta gai horretan sartu baino lehen, galdetu nahi nizuke zuen elkartea noiz jaio zen eta zein helbururekin jaio zen. Elkartea, Galtzagorri elkartea jaio zen 1980ean, eta haur eta gazte literaturaren bueltan lan egiteko. Euskarazko haur eta gazte literaturaren harira lan egiteko. Eta horretan, lanean. Eta non kokatzen da? Egoitza dago Donostian. Baina ia esan lurralde guztiak ikutzen ditugu. Pixka bat eta hori bada baita gure jardunaren zati bat. Euskal lurralde guztiak lotzea eta uztartzea eta lan egitea ariketa gehien denetan. Bai. Oso ondo, gaurkoan Nafarroara iritsi zarete, gurekin batera. Horregatik adibidez, ez? Guretzako tailer bat Iruñan itea, albiste ona da. Guretzako ere. Bai. Eta horren arira, bikoteka deituriko tailerra dakartazu, ezta? Eta konta iguzu zeri buruzkoa den. Tailer hau egiten dugu Iruñan, Iruñako udalaren babesa jasotzen degulako. Eta Etxepare sariek ere laguntzen digute. Tailer hau da, bikoteka izenak esaten duen bezala, bikoteak osatzen ditugu, edo eginda etortzen dira. Eta bikote horietan parte hartzen dute idazle bat eta ilustratzaile bat. Orduan, tailerraren xedea da edo liburu grafiko bat edo album ilustratu baten proiektua sortzea. Astebeteko tailerra da, tailer trinkoa, ze 37 ordu terdikoa da. Hau da, astelehenetik ostiralera egunero ordu asko. Elkarrekin baita ere, ze badauka ere nolabait grina hori, ez? Sortzaileak elkartzeko gune bat ere izan nahi du. Hori galdetu nahi nizun, nori bideratua den, edo zeinek parte hartu dezake? Parte hartu dezake idazketarekin eta ilustrazioarekin, lanean ari dan jendea. Ez bereziki idazle eta ilustratzaile konsagratuak, hau sortu zanean, pixka bat helburua edo gogoa zan arrobi bati elikatzen ematea edo tailertxo bat egitea jendea elkartzeko eta sortzeko, baina ez dauka zertan izan beharrik, lan asko, ez daukazu zertan publikatutako lanik eduki behar. Nik uste hori dela irudirik onena, ez? Jardunean baldin bazaude, horrek balio du. Eta parte hartzeko jendeak zer egin behar du? Zein da parte hartzeko modua? Parte hartzeko izen ematea orain irikita daukagu, abenduaren 4 arte, eta Galtzagorriko webgunean sartuta horri informazio guztia dago. Zer dan bidali behar dana, da ohikoa, bakoitzak bere lanaren lagin bat, bai? Ilustratzaileek 3 irudi eta idazleek orrialde beteko idazlan bat. Eta horrekin, gidariek egiten dutena da, edo bikoteak eginda badatoz, listo, baina bestela material horrekin jendea aukeratzeaz gain, egiten dutena baita da bikoteak sortu. Zuken demagun bakarrik ematen detela izena. Eta beste ilustratzaile batek ere bakarrik ematen duela izena. Dependeta ze lan bidaltzen deten nik eta ilustratzaileak agian ezkontza bat egiten da nolabait. Eta egia esateko asmatzen dute. Badaukate olako, doain bat edo ondo egiten dute. Puntadizoiek ondo egiten dituzte. Osea, beste sortzaile batzuk ezagutzeko ere aukera bikaina, ezta? Bai,
eta ez da bakarrik ezagutzeko, da elkarrekin lan egiteko. Orduan, gauza bada, elkar ezagutzea eta gainera horrez gain elkarrekin lan egitea. Ikustea hasteko ze material erabiltzen duen batek, zer bestek, zekin da trebeago bat eta bestea, baita gertatzen da ilustratzaileek edo idazleak ere beraien konfort guneetatik ateratzeko, xaxatzeko gune bat izaten da. Bueno, dauzka parte hartzen duen bakoitzak nahi dituen aukera guztiak. Bai, ze hartu dezake nahi duena. Balio diona edo orduan bada, nola esango nizuke, da oso inspiratzailea. Gauza, gero, gidariak izango dira Arkaitz Kano idazlea eta Itziber Alonso ilustratzailea. Eta beraien lana da alde batetik sormen prozesuan, bikote bakoitzak egiten duen sormen prozesuan aholkularitza egitea, laguntzea, aldean egotea, besterik ez da. Eta baita, sormena xasatzea ariketekin, eta zen nolabait ere tailerra egiten da pixka bat banatu, eta zati batean bikoteak beren kasa ibiltzen dira beraien proiektuan, baina beste zati batean elkarrekin denek egiten dituzte ariketak. Ariketa horietan sormena lantzen da, eta sormena sormenetik. Ariketa dira oso originalak asko, beste batzuk klasikoak, baina tita idazketa automatikoa eta orduan bi alde horiek landuta, sortzen da zeo zer, eta proiektu politak ateratzen dira hortik. Zortzi bikotentzako lekua dago, ezta? Eta orain arte ze harrera izan du? Ona. Oso ona, eta 8 bikote horiek gainera doan egin dezakete tailer hau. Orduan bada aukera bat. Eta beste urte batzuetan egin izan dizue tailer hau? Hau da 5. aldia. 4 urtez egin da, eta azken 4 urteetan parte hartu duten bikotetatik batek, bikotekan sortutako proiektu batek irabazi du Etxepare saria. Bai, hori da oso pozgarria. Orain atera du eta Pamiela etxeak argitaratu egiten du. Orduan, justo orain atera du Pamielak azken bikotekan parte hartutako bikote batek irabazitako liburua, da izena Lorerik gorriena, Itziar Otegi idazlea eta Sandra Garaioa ilustratzaileak egindakoa, beraiek bikotekan abiatu zuten proiektu hau. Eta, uzta, ez? Guretzako da pixkat hori arrobi, uzta, sormen espazio bat, jendeari, jarraitzeko gogoa, batzutan lan horiek dira bakartiak, ez? Batzutan jende artean edan egiten dezu, ez? Besteak, eta gero gidariek ere oso lan bikaina egiten dute. Ze uztartzen dituzte beste disiplina batzuk, arte disiplinak, orduan zinea etortzen da, musika etortzen da, ikusentzunezko beste obra batzuk etortzen dira, eta zer esanik ez liburuak, ez? Hango mailak egoten dira liburuz beteta. Aurten bai dago aldaketa bat, eta da egingo dala Kondestablearen jauregian. Orain arte beste toki batean egiten zen, udalaren beste egoitza batean. Baina aurten segurtasun neurriak eta direla eta Kondestablean egingo da. Eta egingo da, ez dugu esan oraindik, ez da, urtarrilaren 25-etik 29-era. Eta aipatu duzu, abenduaren dagoela oraindik parte hartzeko data, ez da, EPA. Hori da, izen emate EPA abenduaren 4 arte irikita dago. Oso ondo. Eta, konta iguzu zein beste ekimen martxan jartzen dituzuen zuen elkartetik? Bai,
elkartearen xede handienetako bat edo da irakurzaletasuna eta heziketa literarioa ere, bueno, sustatzea, ez? Orduan, gure lan asko doaz bide horretatik bitartekariak trebatzeko, bai. Orduan, adibidez, daukagu hasieratik aspaldi irakurketa mintegi bat martxan. Eta hor, lantalde batek irakurtzen ditu euskeraz urte osoan argitaratutako liburuak. Eta haiei buruzko iruzkinak, fitxak egiten dituzte, eta hoiek gero zerrendak osatzeko balio izaten dute. Bai, onenen, kalitatezkoen, urteko zerrenda batzuk, eta zerrenda horiek bideratzen ditugu eskolatara, bueno, webgunean daude, hori lan potente bada, eta mintegi horren barruan egiten dugu ikastaro trinko bat. Asteburu hontan, larun batean adibidez Donostin, egingo dugu ikastaro hori album ilustratuari buruz. Eta hor, Carla Fernández de Gamboak emango du, unibertsitateko irakasleak, eta hor adibidez, pixkate ikus dezazun Galtzagorriren, ez dakit esan publikoa edo, horrutza jongo dira liburuzainak, bibliotekariak, jongo dira irakasleak, jongo dira gurasoak, nolabait ere haur eta gazte liburuarekin harremana daukan jendea, ez? Literatura honek badauka ezberdintasun bat helduen literaturaren aldean, eta da aurrei liburu bat emateko norbait egon behar dela, hau da, bitartekari bat behar duela literatura honek. Orduan oso garrantzitsua iruditzen zaigu bitartekariak trebatzea. Eta irizpideak, zer aukeratu, nola aukeratu, ze estrategia erabili, bueno. Eta gero dauzkagu gauza asko egiten ditugu. Sortzaileentzat ere, ilustratzaileentzat beste tailer bat egiten dugu, narrazioak izenekoa, aurten egin da, tradiziozko literaturari buruzkoa. Juan Cruz Higuerabidek eta Maite Gurrutxagak egin dute, eta hori da bakarrik ilustratzaileentzat, adibidez. Edo beste hildotik eskoletan tailerrak egiten ditugu, irakasleekin, lantegiak, hori trebatzeko bitartekari bezala. Eskola txikietan egiten ditugu beste ekimen batzuk, baita liburu altxorrak eramaten ditugu, eta liburutegi ibiltariak bezala dira. Edo, beti liburuak aldean, eta horiek nola zabaldu, eta pixka bat baita kalitatezko literatura, gure literatura, orain adibidez, baina denak dira adibideak, ez? Nahi zuek ezagutu dezazuen gure jarduna. Haur eta gazte literatura eskolan ikastaroa berriro bigarrenez martxan jarriko dugu unibertsitatean. Iaz lehenengo aldiz, eta orain bigarrengoz EHUrekin batera, sortutako ikastaro bada, bakarrik haur eta gazte literaturari buruz. Eta euskal adituek emanda. Orduan, nolabait hemen sortzen danetik eta ikasten eta ikertzen dan horretatik, aldizkari bat ere badaukagu, urtean bitan ateratzen dana, euskerazko bakarra haur eta gazte literaturari buruzkoa, hori. Eta gero horren guztiaren berri beti webgunean aurkitu daiteke. Astero sartzen dugu liburu gomendio bat, iruzkin batekin, hor, jotazu. 11 proiektu. Eta egun bizi dugun egoera zail honek zein modutan eragina izan duzuen proiektu guztion hauetan? Egia esan, aurrez pentsatu baina gutxiago. Horrela, ze martxari jarraipena eman diogu, eta beti ere aukerak sortu ditugu online egiteko, irakasleentzako lantegiak eta printzipioz ez dugu eduki horrela arazo askorik proiektuek aurrera egin dezaten.
beti ere gure proiektuak dira, nola esango nizuke, txikiak eta handiak. Bai, orduan jendetzarik ez dugu biltzen, Claro. eta biltzen dira gehiago, bueno, gauzatxoak, adibidez, larun bateko ikastaro trinko hori, horretan 25 lagunentzat tokia dago. Aha, Bueno, aha. orduan bai ikutu gaitu, denok ikutu gaituen bezala, ezta? Baina jarraitzeko aukera izaten ari gera. Modu batera edo bestera bai. Eta hori. Postutzen gara, horregatik. Bai, eta gu pozten gera Nafarroan presente egoteagatik guretzako bada, adibidez iparraldearekin ere lotura estua daukagu, gure lehendakaria iparraldekoa da, lapurtarra, eta begira hor bai eduki zuen eragina kontu honek guztiak, ze ginen antolatzeko, egia esan antolatuta zegoen lehenengo haur eta gazte literatura azoka. Aha. Eta saran egitekoak ginen, baina azkenean aurten bertan bera geratu zen. Dena dela, datorren urtean, bai, egingo da, eta hor, begira, triangelua oso polita da antolatzaileena, ze da, Galtzagorri alde batetik, Pamiela beste alde batetik, Nafarra, eta Kiribil elkartea iparraldekoa, Lapurtarrak. Beraz, bueno, hori guretzako oso pozgarria da. Eta hortxe, horregatik bikoteka Iruñan egin ahal izatea, guretzat garrantzitsua da. Primeran. Miriam, bueno, plazer hutsa da zuen zutea. Eta, bueno, primeran atera dadila aurtengo esperientzia hori. Bai. Eta, bueno, bikoteka ja hurrengo urtean, ze, karo, egia esan, datak guzkiak liluratuta gauzka, baina azaroan gaude, eta hau abendua, urtarrilean izango da. Beraz, bai. Primeran. Bueno, izango dugu aurrera gozuen berri, eta kontatuko diguzue, zumuzi joan dena. Eta eskerrik asko gurekin hau konpartitzeagatik. Vale. Eta zerra izan da. Ondo segi, Miriam. Aio. Agur.